Kaixo, egunon. Nori nork ezaututa ikus dezakegune zer da. Euskariek dakela bere eraketa bat. Nori nork esaten dut, baina hortiken kanpoa gelitzen dien aditzekin eta izen ordainek eta ikusita, eta ze joko egiten duen, ikuste duna da, eraketa, berezko eraketa bat dala. Euskalki bakutseke joera baten, doinu batzuk edo besti erabiliz, eraketa hori egiten dula. Euskari hori da. Orduan, hori beste erabatea izeti bat dauke. Batekoz beste baten osotu baldin badago. Zaile, gutxi gora bera, joera hortan behintzet, dana. Betxet ezautzen dugune, hori da ezautzen dugune. Gauze askotan idatzi bat berdeu. Noizkudan jakiteko, ze antzinatasun du honek, noizkuda jakiteko. Ez da idatzitako ezerre ere garai hortako. Euskarien ikustiak egune da bere eraketien nolako udan eta noiztik sortzi daukeu guk hori. Horretaz espagea jabetzen, gutxillo jabetuko, baina hortaz berezko badala eta bere buru osatzen duela jakitie ez da gutxi. Eta hortxelako eta hori. Oin, beste gai bada, erderi eta gu hemen gertuna dakeune gaztelera, nola dator euskeratik ikustie, o euskeratik nola datorren ikustie, ez da zaile irutzen niri, hori antzinako euskaltzale gehienak esaten dute horrela zela. Eta guk ere hori ikustiak eune da erderiek ez dakela batekoz beste horitasunez, dana da irregular. Eta baite ere, nahasketa asko agertzen ditule, mañana itardek, dauzke, bihar eta berandu eta goiz eta arratzalde danak gordetzen ditu. Nolalik hori, tiempo hitzek esan nahi asko gordetzen ditu. Eta gure bihurtu gea joera hortan sartute, eta oin, egualdi txarra ere denboralea hotzitzen dio askorek, esate, baldeik kaitzen bat zartu dala eta denboralea, temporala dana da, epe bat izaten du gertatzen dan edo zer gertakarik, baina joko hortan sartute gaude, erderin joko hortan, eta oin ez geha hau hartzen guzti horietaz, suposizio bezala, bere posizio aldaba, suposizioan, edo kompartir, eta gu aigea oin elkar banatzen da, pentsat, elkar banatu, banatu ingo ezu zerbait, daukenak beha banatuko du, elkar banatu, da erderien joeran sartute, atatzen ditugunek. Eta horta, ikus dezazkegu izpilo bat, txikito, ibiltzen da txikito la calzada sana bezala. Ozelik guten ibiltzen txikito, dano dakidu txiki izan nahi duen. Baina da, izkierda bezala, ezkerra. Bai, euskera, baina zelez bezala. Ez. Baite ere pequeño, baite ere bueno, buena, bonito, nondik etorriko da, honetik gen eta gure euskeratik gen, nondik etorriko da, hermoso, hermosa, ikuskera hortatik gen, baina ez gira ohartzen kontu horietaz. Eta holaxe daude izpilo bat, datea dezakegu erderien ze jarrera jokoetan bizi izen dien, hola hitzek sortzeko. Kabeza, manzana, hori guzti horiek ere daukebe
esan aile, eta gaur ez dut zamorrenak, oienak. Nik usteten ze joeratan dan. Baina ateatzi daude. Eta bakutxe bat agutu. Bat ingoi bukatzeko, eta da mañana. Eta mañanakin maña zer da? Bale, baki zer dan maña. Amañar baldaki zer dan? Eta mañana. Por la mañana. Amañar. Ba, bueno, eta hola, gauze pilo bat, badago zer egine, eta takit, lekuz kanpo gabiltze euskeri atean haien. Euskeri ateako gehu jabetzegan neurrien, berari buruz eta bere baliotaz indartzegan nien. Bueno, joera hortan metzet. Eta balio dugu, baina egun hona izan.